Azkenean, orain arteko neurriei eutsiko zaie Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Goizean bildu da Labiren aholku batzordea eta Urkullu lehendakariak jakinarazi du ekaina amaieratik indarran dauden neurriak bere horretan mantenduko direla. Ziuetako egoera onbidean delako besteak beste. Arratsalde on guztioi, lehendakariak nabarmendu du berrikuntza bat izango dela. Kaleko edana eta jende pilaketak sortzen dituzten festak eta ez festak debekatuko dituzte dekretu bidez. Hori bera bihar sartuko da indarrean. Gaur goizean bildu da Labiren aholku batzordea uda hasi berritan COVID-19ak izan duen positibotasun igoeraren ondorioz. Gaurkoan laugarren plana izan dute aztergai. Hala, bilera amaitzean Iñigo Urkullu lehendakariak jakinarazi du Jaurlaritzak ez dituela gogortuko indarrean dauden neurriak. Hau da, ekainaren bukaeratik indarrean dauden neurriei eutsiko zaiela erabaki du batzordeak. Hala nola, establezimenduek goizaldeko ordu bietan ixtea eta ostalaritzan mahai bakoitzean 6 pertsona eseri ahal izatea, orain arte bezala. Zokoek eta elkarte gastronomikoek irekita jarraituko dute eta publikoa egon ahalko da kirol ikuskizunetan, edukiera mugatuarekin. Hala ere, lehendakariak nabarmendu du dekretu berri baten bidez jende pilaketak sortzen dituzten kaleko festak debekatuko dituztela bihartik aurrera. Indarrean dauden neurriei gehitzea debekatuta dagoela botiloi, ez jaiak edo pertsonen pilaketa ekartzen duten beste topaketa batzuk egitea. Horrez gain, lehendakariak azaldu du indarrean dauden neurriei eusteko aldagai batzuk aintzat hartu dituztela. Hala nola, txertaketaren datuak eta zainketa intentsibo unitateetako egoera. Izan ere, Gotzone Sagardui osasun sailburuak asteartean iragarri zuen, ostiraletik aurrera 16 eta 19 urte bitartekoek ere aukera izango dutela txertoa jartzeko hitzordua hartzea Osakidetzako webgunearen bidez. Webgunearen bidez hitzordua hartzeko aukera hau uztaila eta abuztu osoan egongo da zabalik 16 urte baino gehiago dituzten pertsona ororentzat. Bestalde, lehendakariak gomendatu du maskara kalean ere erabiltzen jarraitzea, aire librean egiten den kirolaren kasuan izan ezik. Hain zuzen, azken eguneko COVID-19aren datuak aintzat hartuz, Hego Euskal Herrian 952 positibo berri atzeman dituzte Osakidetzak eta Osasunbideak, eta positibotasun tasa 8,42koa da. Azken 24 orduetan 609 positibo atzeman dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan 8.994 test diagnostiko egin ostean, eta azken 14 egunotako 100.000 biztanleko intzidentzia tasa 203an kokatzen da. Hala nola, Araban 76 kutsatze berri detektatu dituzte, Bizkaian 262 eta Gipuzkoan 257. Nafarroan berriz 333 positibo berri atzeman dituzte. Eta Nafarroan asteburuan egin zuen eztanda saluko agerraldiak. Xehetasun gehiagoren berri emateko Josu Ganuza dugu Iruñatik. Dagokienez badirudi goia jozuela igandean eta behintzat dagoeneko ospitaletan ere nabaritzen hasia da piztaldioren eragina. Zuk aipatu duzu, gaurkoan 250 gazte inguru dira osatzen salouko piztaldiarengatik osatzen dutena positiboen zerrenda. Osotara gaurkoan 333 positiboren berri eman du Osasunbideak eta horrek adierazten du intzidentzia oso altua dela birusari dagokionez. Gazteen artean 1.000 biztanleko 2.000 baino gehiagokoa da intzidentzia metatua eta aipatu bezala 3 ospitaleratu berri gaurkoan eta heriotz bat ikusi beharko dugu datozen egunetan salouko piztaldiak zein eragin duen Nafarroako erietxeetan eta azken ordukoa da, nahiz eta oraindik ofiziala Osasunbideak, Osasun Sailak eskatu diola Nafarroako gobernuari ahalea egin dezan etxeratze ezartzea agindu dezan Espainiako gobernuak.
Testuinguru honetan iritsi da San Fermin eguna. Bigarren urtez ez dute San Ferminik antolatu Iruñean COVID-19ak eragindako egoeraren ondorioz. Iruindar askok hamaiketakoak egin dituzte ostatuetan eta etxean, baina alde zaharreko giroa apala izan da. Bai, zuk aipatu bezala gaur San Fermin eguna dugu, hemen ondoan daukagun Kuria kalea beteta egon beharko luke, prozesioaren amaiera ikusteko bertan normalean biltzen baita herria pixkat protesta egiteko udalari, gaurkoan ez da festarik eta beraz ez dago jendetzarik, eta atzokoan normaltasuna orokorrean izan zen nagusi, jai giroa bai, baina nahiko motela, taberna eta terrazen inguruan, adierazgarria botilloi festa batean behintzat esku hartu behar izan zuela udaltzaingoak, 600 pertsona bertaratu edo elkartu omen ziren, haietatik 60 identifikatu dituzte eta bat atxilotu, eta ikusi beharko dugu zertan den, ze beste botilla festa batzuk egon ziren, baina oihartzun handiena izan duena Errotxapeakoa izan da, eta alkateak honako balorazio egin du festen hasieraz eta baita botilla festa horren inguruan. Mi visión global es muy positiva. Yo confío en que salgamos de los Sanfermines con menos contagios que los que hay antes de las fiestas. Si es una cosa puntual, esperemos que no tenga grandes efectos, pero no puede permitirse, con la situación en la que estamos, que esto siga ocurriendo. Ekonomiari helduko diogu orain, Tubacexeko kaleratzeak indargabetu ditu Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak. Amurrioko eta Laudioko plantetako langile guztiek ia 150 egun daramatzate greban. 129 langile kaleratuko zituen lan erregulazio espedientea salatzeko, baina enpresak berriz onartu beharko ditu beharginak. Oso pozik jaso genuen berria, azkenean guretzako gure borrokaren barruan beste aurrera pausu bat da. Egia da aipatu beharra dagoela egindako borrokak ekarri gaituela honaino, eta langileriaren, herria eskualdearen eta azkenean gizarte oso baten borroka bat izan da. Arrazoia genuela baieztatu egin dute, eta horregatik alderretatik pozik, oso pozik. Otsailean hasi zuten greba mugagabea Tubacexeko langileek. Enpresak Amurrioko eta Laudioko lantegietan 129 langile kaleratzeko martxan jarri zuen erregulazio espedientearen aurka. Grebalariek auzitegietara jo zuten eta lan arloko sailak onartu egin ditu sindikatuek jarritako helegiteak. Eta enpresak onartu egin beharko ditu kaleratu asmo zituen 129 beharginak. Izan ere, epaiak frogatutzat eman du Tubacex taldeak ustiapen emaitza positiboak erdietzi zituela 2019an. Baita onurak 2017 eta 2019 bitartean ere. Horrez gain ondorioztatu du kaleratze kolektiboa gauzatzeko enpresak ez duela arrazoi produktiborik. Hala ere, enpresak iragarri du Espainiako auzitegi gorenean helegitea jartzeko asmoa duela, eta bide batez Tubacexeko zuzendaritzak berretsi du krisia egiturazkoa dela. Sare sozialak babes mezuz bete dira, sindikatuek, eragileek, langileek eta baita herritarrek ere, berretsi dute Tubacexeko langileen garaipena hilabete luzeetan egindako borroka eredugarriagatik izan dela. Ela sindikatuak zorionak eman dizkie langile guztiei garaipen horregatik. Lab sindikatuak bere partetik Eusko Jaurlaritzari eskatu dio ez diezaiela dirulaguntza publikorik eman enplegua suntsitzen eta lan baldintzak prekarizatzen aritzen diren enpresei. Bestalde EH Bilduk nabarmendu du epaia pizgarritzat hartu behar dela aiaraldea eskualdeko lan eta bizi baldintzak hobetzeko. IFETaren lege proposamenaren arira, Jaurlaritzak berriz ere arbuiatu egin du funtzio publikoko behin-behinekotasuna murrizteko Espainiako gobernuak eta sindikatu nagusiek itxitako akordioa. Jarraian, Olatz Garamendi gobernantza publiko eta autogobernu sailburua.
nik uste dut gu gure bidea jarraituko dugula, gure bidea bitartekotasunarekin edo bitartekotasun tasa jaisteko, behin-behinekotasun tasak jaisteko da lan eskaintza publikoak ataratzea eta lan eskaintza publikoak gauzatzea helburu ahalik eta lasterren joateko jaisten behin-behinekotasun tasa hori esaten dudan moduan ez, horretan jarraituko dugu, dekoguzen aukera eta neurri guztiekin. Sexu askatasunaren legea ere onartu da. Sexu askatasunaren berme osoaren lege organikoak bidea hasiko du Espainiako Kongresuan Irene Montero berdintasun ministroak lege proposamena ministroen kontseilura eraman eta kontseiluak oniritzia eman ostean. Lege proiektuak eduki aldaketa esanguratsuak proposatzen ditu. Aurrerantzean, onarpenik gabeko sexu jarduera oro erasotza joko da, eta sexu abusuaren terminologia ezabatu egingo da legetik, nahiz eta erasoen atalean astungarri mailaketa bat proposatzen den. Halaber, indarkeria sexuala jasan duten emakumeei erreparazioa emateko neurri sorta proposatzen du. Irailean Kongresuan hasiko du bidea. Zuzenketak egin ostean, Senatuak berretsi beharko du indarran jarri baino lehen. Bestetik, ikuspegi immigrazioaren euskal behatokiaren arabera, EAeko biztanleen 24,4 adierazi du bizitzako uneren batean diskriminatu egin dutela. 100 hori ordea handiagoa da emakumeen kasuan, 28,9 diskriminatua sentitu da. Gehiena aipatzen diren arrazoiak emakume izatearekin, jatorriarekin edo adinarekin lotutakoa dira. Oso interesgarriak iruditzen zaizkite horrelako ikerketak, batez ere pertzepzioi buruz ari direlako, ezta? Eta kasu honetan niri arreta ematen didana da, emakumeen zelako portzentai baxuak daukan pertzepzioa bere bizitzan zehar emakume izateagatik diskriminatua izan denarena. Ez da nire 28,9, 130 hori iruditzen zait oso portzentai baxua. Zenik inolako zalantzarik gabe, baieztatzen dut emakumeen 100 bere bizitzan zehar diskriminazioren bat jaso duela emakume izateagatik. Inor ez baita bizi, emakume bat ere ez baita bizi, patriarkatutik at. Eta guztioi eragiten digu egunerokotasunean, 1000 adibide, eta gero badaude adibide larrienak, ezta? Eta gaur goizean emakume bat hil dute Murtxanten. Foruzaingoak adierazi duenez, ihes egin duen gizonezko batek labankadaz eraildu biktima. Erailketa herri horren eta Kaskanteren artean izan da ibilgailu baten barruan eta bertan aurkitu dute emakumearen gorpuzkia. Bestalde, 100 pertsona bildu ziren atzo arratsaldean Donibane Loizunen, eraso euskarafoboak salatzeko. Donibane Ziburuko gaztetxeak antolatu zuen protesta euskaraz mintzatzeagatik jipoitu zutela salatu zuen Jean Luis Iratzoki Donibandarrari sostengua agertzeko eta euskararen aurkako erasoa salatzeko. Aurrean ez gira isilik egongo. Erantzunik hoberena euskaraz hitz egitea, euskara ikastea, euskara normaltasun osoz ahal bezain bat erabiltzea. Hemen Euskal Herrian gira. Euskara da gure hizkuntza eta euskaraz hitz egiten segituko dugu. Gora euskara, gora Euskal Herri, euskalduna! Ostera, Espainiako espetxe erakundeetako idazkaritza nagusiak joan den astean iragarri zuen 3 euskal preso euskal herriratu eta beste 4 gerturatuko zituztela. Mugimendu horiekin Madrildik hegoalderako kartzeletan ez da euskal presorik egongo eta sare plataformak eta foru sozial iraunkorrak bat egin zuten diagnostikoan. Espetxe politikaren norabide berrian lehen fasearen amaiera irudikatzen dute lekualdaketa horiek eta bigarrenaren etapa bati ireki behar diote atea. Ildo horretan, sarek eta gaztibeltzak tipulare zehazka kanta dokumentala ekoiztu dute euskal preso eta haien saren testigantzak uztartuz larriki gaixo dauden presoen errealitatea argitaratzeko asmoz. Ikusten genuen presoen inguruko auzietako asko aurrera dijoa zela, baina gaixotasunen kontua hor pixkat estankatuta dagoela eta oso larria dela, ez? Gaixotasuna izatea kartzelan drama izugarria da, sufrimendu handia sortzen du, bai presoarengan eta bai senideengan. Eta nola baitere, politikoki ez da
lehentasuna ematen zaien auzi bat, ez? Nolabait ere onartzen da gaixotasuna bizitzaren parte badela, eta, bueno, kalean gaixoa dauden bezala, kartzelan ere presoak egon daitezkela, ez? Baina, bueno, kartzelan preso egotea oso gogorra da, eta politikoki oso importantea da pausoak ematea, kartzela erakundek onartu dezaten ezin dezula larriki gaixo egon eta kartzelan egon, ez? Inkompatiblea dela kartzela gaixotasunarekin. Eta goizean lan istripu baten berri izan dugu. Langile bat hilda musikan basoan lanean ari zela. Ertzaintzak ikerketa abierazi du gertakariaren nondik norakoak argitzeko oraindik ez baitakite zein izan diren istripuaren arrazoiak. 2021 urteko Hego Euskal Herrian lanean ari zela hilden 31. behargina da, LAP Euskal Sindikatuaren zerrendaren arabera. Bestalde, sindikatuek Durangon elkarretaratzeak egin dituzte aurreko ostiraleko lan heriotza salatzeko. Durangon lanean ari zen 22 urteko gazte portugaldar bat eraikitzen ari ziren eraikineko 5. pisutik erorita hil zen. Euskal Gehiengo Sindikalak elkarretaratzea egin du pasaden asteko lan istripua salatzeko. Durangon izan zen ezbeharra San Fausto auzoan eta obraren aurrean protesta egin dute sindikatuek. Joan den ostiralean 22 urteko langile bat hil zen eraikitzen ari diren etxe batetik behera erorita. LAP sindikatuak prekarietatea desagertzeko benetako neurriak jartzeko eskatu dio Inigo Urkullu lehendakariari, baita lan baldintza irregular guztiak zuzentzeko ere. Bestalde, ELA sindikatuak bere partetik prekarietatea edonon dagoela salatu du, eta horrez gain sindikatuak jakinarazi du istripu horietako asko eraikuntzan gertatzen direla. Era berean, sektore azpikontratatuetan dauden lan baldintzez ohartarazi du. Izan ere, aurten dagoeneko 30 behargin hil dira Hego Euskal Herrian lan egiten ari zirela. Nazioartera begira, Islandian 4 eguneko lan astearekin egindako esperimentua arrakastatsua izan da. 2015 eta 2019 artean 2500 bat behargin publikoren lan orduak murriztu zituzten. Horren bestez, 40 orduko lan asteak 35koak edo 36koak bihurtu ziren eta astean 4 egunez lan egin zuten soldata mantenduta. Ikertzaileen arabera, horren ondorioz sindikatuek berriro negoziatu zituzten lan hitzarmenak eta egun herrialdeko beharginen 96 aurrez baino lan ordu gutxiago egiten dituzte lansari beraren truke, edo hori lortzear dira. Ikerlariek azpimarratu dute gainera, esperimentuan parte hartu zuten lanpostu gehienetan handitu egin zela produktibitatea. Bestetik, egoera larrian ospitaleratu behar izan dute kazetari bat Herbehereetan, Amsterdam erdialdean tirokatua izan ondoren. Peter R. de Vries ezaguna da krimen antolatuarekin zerikusia duten gaiak lantzagatik, eta baita lurraldeko mafiarekin eta narkotrafikoarekin zerikusia duen Marengo kasuan egindako lanagatik ere. Live meegetwitterd wat gezegd wordt. Larri ospitaleratu behar izan dute Peter R. de Vries kazetaria, Amsterdam erdialdean tiroz zauritua izan ondoren. De Vries oso ezaguna da lurraldean eta batez ere krimen antolatuari buruzko kazetaritzan da. Aditua, 74 urteko gizonezkoak hainbat tiro jaso zituen, horietako bat buruan. Tiroketa hiriaren erdiguneko kale zabal batean gertatu da. Kazetaria RTL Boulevard irratiko saio batean parte hartzetik irten eta gutxiran. Poliziaren arabera, Vries tirokatu ondoren berehala egin du ihes tiratzaileak, erasotzailea, azal txuridun gizonezko bat izango litzateke, argala, eta erasoaren unean kamuflaje estiloko beroki berde bat eta txapel beltz bat zeramatzan. Krimen antolatuarekin lotutako gaiei buruz egindako kazetaritza lanez gain, poliziaren konfidente gisa ere jardun izan du Herbehereetan, sona handia izan duten hainbat kasutan, horietako bat da Marengo kasuan. Kazetariak poliziaren babes berezia zuen 2009an Herbehereetan, mafiako burua den Riudan Tagi narkotrafikatzailearen zerrenda beltzean zegoela, jakin zenetik orduz geroztik heriotz mehatxu ugari jaso ditu
De Vriesek. Ekain honetan bertan, Bridge Netherland astekarian egindako elkarrizketa batean, De Vriesek adierazi zuen lasai zegoela, heriotza mehatxuak jaso arren, ikerketa kazetaritza egitearen ondorioetako bat zela gaineratu zuen. Ez da, Herbehereetan antzeko zerbait gertatzen den lehen aldia Hainjustu Marengo kasuarekin lotuta. 2019an Reudan Tagi eta bere morroien aurkako epaiketan deklaratzekoa zen lekuko garrantzitsuenaren abokatua eta anaia ere tiroz hil zituzten Amsterdamen bertan. Eta kirolei dagokienez, bart ikusmina Ingalaterrako Wembley estadio mitikoan jokatu den norgehiagoka dela eta Italiak Espainia kanporatu du azken unerarte luzatu zen partidan. Hori hala, Italia Eurokopako finalean izango da historian laugarrenez, azkena 2012an izan zen. Kultura arloari ekingo diogu orain, azken arrok jaialdiak edizio berezia barkatu eskainiko du aurten Gasteizko Iradier Arenan. Iaz bezala ezin izango da jaialdi masiborik egin uztailean, baina udazkenerako 10 eguneko egitaraua prestatu du jaialdiak, Lier, Lehendakaris Muertos, Ezpalak, Eldrogas eta beste hainbat artista bilduko dituena. Edizio berezia iragarri du Gasteizko azken arrok festival jaialdiak aurtengo udazkenerako. Uztailean jaialdi masiboa egitea galarazi du pandemiak bigarren urtez jarraian, baina antolatzaileek zuzeneko musika eskainiko diote publikoari udazkenean Iradier Arenan. 10 egunez, Euskal Herriko zein estatuko rock ezenako izen entzutetsuek hartuko dute Gasteiz, irailaren 22tik urriaren 3 bitartean. Orotara, 21 artista arituko dira, binaka eta egun bakoitzerako sarrerak eskuratzeko aukera izango da ostiraletik aurrera, hilak 9. Lehendakaris Muertos eta Ezpalak taldeen kontzertuek emango diote hasiera programazioari irailaren 22an. Urrengo egunetan bestetik, Lier, Eldrogas, Carolina Durante, Loquillo, Kaotiko, Los Cigarros eta beste hainbat talde arituko dira. Urriaren 3an, M-Klanek eta Razkinek egitaraua itxiko duten arte. 2022ko jaialdi handiaren atariko interesgarria osatuz. Orduan, jaialdiak 20 urte beteko dituenean, Patti Smith, The Offspring, Brian Wilson, Social Distortion edota Fu Manchu nazioarteko formazio mitikoek hartuko dute Mendizabalako gunea. Hoi bezala, rockaren korronte guztiei lekua egingo dien jaialdian. Bestalde, Oiartzungo udalak ireki berri duen Arizmendienea etxe museoa bisita daiteke asteburutik. 5 urtez luzatu den berritzeko proiektuaren ondoren, 1920 urte inguruan jabeek utzitako moduan jarri dute ikusgai. Herriko ondarea eta historia puska bat herritarren esku utziz. Arizmendienea etxe museoa zabaldu du asteburu honetan Oiartzungo udalak. Herriko erdigunean kokatuta historia luzeko eraikina da Arizmenditarrena. Eta Elena Zalakain eta Arantzaleku ona irakasleek bultzatutako proposamena egikarituz, etxea berritu eta herritarrei ireki die udalak. Zalakainen ustez, asko irabazi du herriak proiektuarekin. Niretzat oso denbora laburrean, baina lorpen izugarri handia da. Oiartzunek irabazi du espazio zoragarri bat, eta oso interesgarria iruditzen zait museoaren proiektuarekin batera, beste erabilera batzuk planteatzea. Proiektua bera abiatu zenetik 5 urte igaro direnean zabaldu dute museoa. Eta Josunek Ausillas kultura zinegotziak azaldu duenez, udala hasieratiko hartu zen egitasmoaren onuraz. Baziren jadanik urte mordoska etxe hau hemen zegola eta udalak berreskuratu zula, eta herritarrak hurbildu zirenean udalera esanez edo aitortuz etxe honek zeukan balioa,
udalak noski kontuan hartu zuen, eta beraiekin egon ondoren, aztertu ondoren, adituekin egon ondoren, beralaxe konturatu ginean, baietz, proiektu honekin aurrera egin bertzela, inongo zalantzari gabe. Astegunetan librea izango da bisita, eta asteburuetan Oiartzungo turismo bulegoak antolaturiko bisita gidatuak eskainiko dira. Bulegoa bera Arizmendienea etxean kokatu dute, eta han eskatuko da bisita gidaturako txanda. Bisita horietan, eraikina bera eta barruan gordetzen dituen altxorrak ikusteaz gain, azken 100 urteetako herriko historiaren zati bat ere ezagutzeko parada izango du bisitariak. Eraikina Arizmendi familiak 1920ko hamarkadan apaindu bezala mantendu eta berritzea erabaki du udalak adituen gomendioz. Eta beraz, garai hartan etxea zegoen moduan dago ikusgai orain. Ikerketa bultzatu zuen Zalakainek prozesua nolakoa izan den azaldu du, eta udalaren prestutasuna goraipatu ere. Gu 2016 urteko udaberrian jo genuen udaletxea, etxea bisitatu ondoren. Dena eskatu genuen, etorri ginean hasieran unibertsitate irakasle lagunekin, beste profesional batzuekin, arkitekto bat, akordatzen naiz. Konexioak izan ziren sortzen ia berez, eta espezialista batek bestea ematen gintun, eta gai batek bestea, gu pixka bat ikertu genuen, eta ondoren, ja joan ginen emaitzekin alkatearen gana. Alkateak zongi hartu gintun, ikusi zuen, bazegoela elementu desente, ikertzen jarraitzeko eta bar. Udalak erabakizun etxea zaharberritzea, baina ez bakarrik kanpoaldea edo hormak erabakizun, goiti bera zaharberritu, teknikarien esanetan ikusten zen, goxoki bat zela alde horretatik. Museoa bera sortzeaz gain, beheko solairuan erabilera anitzeko erakusketak gela jarri du ere udalak. Espazio hura Oiartzungo artista plastikoen puskak biltzen erakusketarekin zabaldu dute. Eta aurrerantzean, hildo beretik jarraitzeko asmoa agertu du udalak, erakusketa gehiago antolatuz bertan. Halaber, lorategiko espazio ere zabalik da herritarrentzat, eta hantxe bertan kultur ekitaldiak antolatzeko asmoa agertu du udalak. Gauzak horrela, Ruper Ordorikaren Haizea Garizumakoa abestiaren bideokliparekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. 24 disko baino gehiagorekin Ruper euskal musikaren erreferente edo eztabaidaezina da. Eta gaurkoan Hendaiako Gaztelu Aretoan emango du kontzertua gaueko 9:30. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Zarekin elkartzen naiz bertana, Galamastiak kresala hitzetana, bizitzako udan etxik gabeak, inoizko garizumai realenean. Alaitasunez mintzo gara eguzkitana. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira, gero gigatu berriz eta bertan. Giga, eta bertan zaude. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin. Gigarik gabe etzarela geratu.